Egun pozgarria da, ezta? Guk pentsatzen dugunean polizia lokalean zertaz ari da pentsatzen. Polizia municipalean pentsatzen dugunean gertuko edo urreko polizia baten pentsatzen dugu, ezta? Kalean egoteko gehiago, jendeari segurtasun gehiago emateko, gehiago ikustea, zintzotasunez jokatzea, amabilidade hori eta empatia hori agertzea, gertutasuneko polizia municipala esaten dugunean, guzti horretaz ari gera, ez? Askotan gure despatxotan egoten gera, kalean gitxiago gaude, eta zuek zerate gure begiak, gure besoak, eta askotan jendeak eta pertsonak eta hiritarrak daukaten batzutan kontaktu bakarra, gaizki daudenean beharrezko pertsona, eta ondoez eta nerviosismo hori daukagunean, juten geran pertsonaren gana, ez da? Orduan, nik uste dut oso figura garrantzizkoa zeatela organizazio guztiarentzat, eta udalerri guztiarentzat.